Ah, Jon. Arratsalde on. Arratsalde on danori. Alejandro Telleriaren senideak, alkateak, udalbatzako kideak, gonbidatukok, ongietorriak izan zaiteztela Koliseo Antzokian egingo dugun ezohiko osoko bilkura honetara. Gaur, Alejandro Telleria Estalaren urtebetetze eguna izango litzateke. 144 urte beteko lituzke. Eta gaur, justizia egiten saiatuko gara. Saiatuko gara, memoriaren bidez, Alejandro Telleriaren figura gogora ekartzen, ezagutzen, aitortzen eta eskertzen. Eta berarez bide, eibartarren belaunaldi bat, aitxitxak eta mamak ere aitortuko ditu. Oso garai zailetan historia egin eta eraiki zuten horiek. Ezohiko osoko bilkura honi hasiera ematen diogu. Eta orain, Miren Barangoani eta Marisa Larrauriri ematen diet hitza, udalbatzaren zinegotzi gazteena eta urte gehiegin dituena. Mesedez? Eibarko Udalaren adierazpen instituzionala, ahanzturarik ez. Alejandro Telleria, alkate txikixa. Gizon txikia zen, Eibarko grabatzaile bat, eta beste askok bezala, kezka sozialak eta herri hobe bat egiteko ilusioa zuen. Horrela heldu zen 1920an herriko alkate izatera. Harik eta 1921eko otsailean argitalpenen kontrola ez betetzeagatik eta sediziora bultzatu izanaren akusaziopean, kargutik kendu eta auzitegi militar batek epaitu zuen arte. Ejertzitoaren aurkako irainak zeuzkan orri solte batek alkatetzaren zigilua zeramatelako. Azkenean, 1922an absolbitu zuten. 1931ko apirilaren <clears throat> 12ko hauteskundeetan berriro alkate hautatua, handik bi egunera errepublika aldarrikatu zen Eibarko udaletxe balkoian. Haren agintepean eraiki ziren baserri auzoetako eskolak, Txontako labaderoa, Untzagako musika kiosko berria. Alkatetzan egon zen 34ko urriko iraultzara arte. Iraultza hartan, 238 eibartar gehiagorekin 15 hilabetez egon zen Iruñeko espetxean giltzapetuta. Azkenean, 1936an amnistia eman zioten. Alkate makila berriz eskuratuta, Agirre lehendakari hautatzeko laugarren mahaiko hiru kide haietako bat izan zen. Mahai hori Santanderren 1937an fusilatu zuten Florencio Markiagi Debako alkatearekin partekatu zuen. Ondoren, gerra iritsi zen. Alkateak Eibar hornitzeko egin-ahalak egin zituen, biztanleria zibil gehiena herritik atera eta tokiko industria mobilizatu zuen. Gero, Santanderrera abiatu zen. Handik Sestaora eta azkenik Frantziara ihes egiteko ahalegin egin zuen, ezerezean geratu zena. Donostian atxilotu zuten, Burgosera eraman eta ondoren Valdenocedako kartzelara. Han gaixotu zen. Burgoseko ospitalean hil zen 1939ko urriaren 24an. Handik aurrera ahanztura eta frankismoaren gau iluna. Ez ditugu gertakari haiek ahaztu nahi. Ezin ditugu ahaztu alkate hura eta eskubide guztiak ostu zizkioten udalbatza hura osatu zuten kide guztiak. Gure obligazioa da fusilatu zituzten eibartarrak gogoratzea. Ez ahaztea beren obligazioa betetzeagatik ostrazismora kondenatuak izan ziren udal langileak, desterratu zituzten maistra haiek guztiak, Eibartik ihes egin eta erbestean bizi behar izan zuten pertsona guztiak, beren herrian isiltasun astun derrigortu batean bizitzera behartutako eibartarrak. Mina ematen duten ahanzturak daude, eta ez dute atzera bueltarik. Horregatik, horrenbesteko tristura eta hainbeste heriotza eragin zituzten gertaerak akorduan izateko eta horrelakorik berriro ez gertatzeko, bidezkoa da Alejandro Telleria Estala Eibarko alkatea gogoratzea. Gure herriko alkate izandakoa, bere azertu eta akats guztiekin. Jendearen bizitza hobetzen ahalegintzen diren pertsona guztien ikurtzat har dezakegu. Modu zintzoan, ideal baten alde lan egiten duen pertsona guztien ikur. Inork jasan behar ez dituen egoeretan hil ziren pertsona guztiak gogoratu nahi ditugu. Gure historia itsutzen duen ahanzturaren leizean sekula berriro erori ez daitezen. Eibarren, 2020ko irailaren 24an. Udalbatza. Declaración institucional del Ayuntamiento de Eibar. No al olvido. Alejandro Tellería, alcate chiquilla. Un hombre pequeño, un grabador eibarrés, una persona que por sus inquietudes sociales y por intentar hacer un pueblo mejor, fue elegido alcalde de Eibar en 1920, hasta que en febrero de 1921 fue suspendido del cargo y juzgado por un tribunal militar bajo la acusación de incitación a la sedición por incumplir el control de las publicaciones, al consentir que se sellara con sello de alcaldía una hoja suelta de carácter injurioso contra el ejército, acusación de la que finalmente fue absuelto en 1922. Reelegido de nuevo en las elecciones del 12 de abril de 31, A los 2 días se proclamó la República desde el balcón del consistorio eibarrés. Bajo su mandato se construyeron escuelas rurales, el lavadero de Chonta, el nuevo kiosco de música de Unzaga, todas ellas obras destinadas a mejorar la vida de la gente. Permaneció en la alcaldía hasta la Revolución de octubre del 34 y, a consecuencia de la misma, estuvo encarcelado durante 15 meses en la prisión de Pamplona con 238 eibarreses más hasta que fue amnistiado en 1936. Recuperado de nuevo el bastón de mando, Alejandro Tellería fue uno de los tres componentes de la Mesa Cuarta para la elección del Lehendakari Aguirre, mesa que compartió con Florencio Marquiegui, alcalde de Deva, que en 1937 fue fusilado en Santander. Después llegó la guerra, el esfuerzo para abastecer a Eibar, la responsabilidad de la evacuación de la mayor parte de la población civil y la movilización de la industria local. Y luego la partida a Santander, de allí a Sestao y, por último, el fallido intento de pasar a Francia. Apresado en San Sebastián, fue trasladado a Burgos y después a la prisión exterminio de Valdenoceda, donde enfermó. Murió en el hospital de Burgos el 24 de octubre de 1939. Luego, el abandono y la oscura noche del franquismo. No queremos olvidar aquellos hechos. No podemos dejar en el olvido a un alcalde y a todos los miembros que conformaron aquella corporación despojada de todos sus derechos. Es nuestra obligación recordar a todos los eibarreses que fueron fusilados, a los trabajadores y trabajadoras municipales que fueron condenados al ostracismo por cumplir con su obligación, a todas aquellas maestras desterradas, a toda la gente que tuvo que huir de Eibar y vivir en el exilio, a todos los eibarreses y eibarresas forzados a vivir en un obligado y denso silencio en su propio pueblo. Hay olvidos que duelen y son casi imposibles de reparar. Por eso, para recordar y para que no se vuelvan a repetir hechos que causaron tanta tristeza y tanta muerte, es de justicia rememorar la figura de Alejandro Tellería Estala, el alcalde de Eibar que con todos sus aciertos y desaciertos simboliza a todas aquellas personas que se esfuerzan por mejorar la vida a la gente, a todas las personas que de manera sincera y honesta trabajan por un ideal y en pro de su pueblo. Queremos y estamos obligados a recordar a toda la gente que murió en circunstancias que ningún ser humano ha de soportar, para que nunca más caigan en la sima del olvido, ese olvido que ciega nuestra propia historia. En Eibar, a 24 de septiembre de 2020, la Corporación. Eskerrik asko. Jarraian, hitza dute udal alderdi politikoek, txikienetik handienera. Elkarrekin Podemos Eibar udal taldearen ordezkari gisa, Isabel Fernández. Eibarko EH Bildu udal taldearen izenean, Gorka Errasti. Eibarko EAJ PNV udal taldearen ordezkari gisa, Josu Mendikute. Eta Eibarko PS Euskadiko Ezkerra udal taldearen izenean, Jon Iraola. Mesedez, Isabel. Pero me voy aquí. Ah, desde aquí. Ah, pensaba que íbamos a otro lado aquí. Barkatu. Arratsaldeon. Eibar harro dago. Izan ere, 1931ko apirilaren 12an egindako hauteskundeen ondoren lehen herria izan zen Bigarren Errepublika aldarrikatzen eta Errepublikaren bandera jartzen. Zaila da aurkitzea hori ez dakien eibartar bat, eta arrazoizkoa eta naturala denez oso harro gaude horregatik. Baina aldi berean oso pertsona gutxik dakite non zen gure herriko alkatea une garrantzitsu hartan. Alejandro Tellería Estala zen Eibarko alkate, gertaera garrantzitsu haiek izan zirenean. Gertaera haiek garrantzitsuak izan ziren eibartarrentzat, baina ez bakarrik guretzat. Toribio Etxebarria eibartar ezagunaren hitzetan jasotakoaren arabera, honela esaten zuen. Dudarik gabe, Eibarko ur tanta hark gauza azkartzen lagundu zuen Madrilen oin zapaldu batzuen dardara txikiek, mendialdean elur jausia dakarten bezala. Hau da, no cabe duda de que aquella gota de agua de Eibar contribuyó a precipitar las cosas en Madrid, como cuando el leve tremor de unas pisadas desata el alud en una montaña. Y para reparar este olvido nos encontramos aquí, homenajeando al alcalde Txikia, como se le llamaba Alejandro Tellería, debido a su escasa estatura física, que no ética. Para reparar el olvido histórico al que se vieron abocadas miles de personas que lucharon por la República, jugándose la vida y la de sus personas queridas. Personas que acabaron en cárceles franquistas, como trabajadores y trabajadoras esclavos o directamente exterminadas. Olvido propiciado por parte de un régimen usurpador que nos condujo al más profundo de los retrasos. Alejandro Tellería es un claro ejemplo de esto. Como republicano que era, en sus mandatos como alcalde siempre buscó el bien común. Destaca la construcción de escuelas, ya que tenía muy clara la importancia de la educación, como escribía Josefina Aldecoa. Educar para la convivencia, educar para adquirir conciencia de la justicia, educar en la igualdad, para que no se pierda un solo talento por falta de oportunidades. Al acabar la guerra provocada por el criminal golpe de Estado, Alejandro Tellería fue el responsable de la evacuación de la población civil. Todo ello hizo que acabara en una cárcel de exterminio, la de Valdenoceda en Burgos, con unas condiciones de vida infrahumanas. El hacinamiento, la crudeza del invierno, la falta de alimento y la proliferación de enfermedades provocaron la muerte de miles de personas represaliadas, entre ellas la de Alejandro, que acabó sus días de mala manera en el hospital de Burgos. No sabemos dónde están sus restos, como no sabemos dónde están los de miles y miles de nuestras abuelas y abuelos tiradas en cientos de cunetas que recorren de arriba abajo vergonzosamente al Estado español. Ekitaldi honekin Alejandro Tellería omentzen dugu, baina haren bidez omentzen ditugu baita beste heroi anonimo asko ere, bizia eman zutenak errepublikak dauzkan balioen alde, askatasuna eta aukera berdintasuna pertsona guztientzat, zerbitzu publiko doako, unibertsal eta kalitatekoaen bitartez. Ondo dago balio horiek defendatzea apirilaren 14an, baina horiek defendatuz hil ziren pertsona guztien oroimenak behartzen gaitu. Balio horiek gure bizitzako egun guzti guztietan defendatzera eta haien alde borrokatzera. Es decir, está muy bien defender estos valores todos los días 14 de abril, pero la memoria de todas aquellas personas que murieron defendiéndolos nos obliga a defenderlos y a luchar por ellos, por cada uno de ellos y ellas, cada uno de nuestros días de nuestras vidas. Gora Alejandro Tellería, gora Errepublika beti. Eskerrik asko, Gorka. Arratsaldeon. Alejandro Tellería, alkate txikixa omentzeko bildu gara gaur hemen, Koliseo antzoki hontan. Alejandro Tellería omentzia kezka sozialak dituzten eta herrixa hobetzeko ilusioa eta grina dituzten pertsona umil guztiak omentzia da. Alkate txikixa omentzia zailtasuna zailtasun eta interes pertsonalen gainetik herrixa eta eibartarren bizitza hobetzeko lan egin daben pertsona guztiak omentzia be bada. Halan da be, beran idealak defendatzeagatik Alejandro Telleriak pasatu behar izan zitsuanak guk ezin izan ditugu imaginatu. Alejandrori eta garai haietan zigortuak izan ziren hainbat eta hainbat eibartarrei memoria eta justizia zor detzegu. Baita erreparazioa be. 100 urte beranduago bada, 2020 hontan, pleno berezi hau da, alkate txikixari egiten detzagun gure erreparazio sumia, sume gisa agian. Bi aldiz izendatu zeben, alkate Alejandro Telleria. Aurrenekoan, zigorra eta kargutik kentzia jasan zeban, eta bigarrengoan kartzela sufridu zeban. 2020an izendatu zeben lehenengo aldiz alkate. Aurten betetzen dira 100 urte. Sasoi hartako Eibar oso bestelakoa genekan. 2020, osea, 1920 izateko herria handixa zan. 11.800 bizilagun zeukan. Urte hortan bertan, garaiko greba luze eta gogorrenetariko baten ondorioz, Alfa, langileen kooperatiba be sortuko da. Alejandroren umiltasunaren eta konpromisuan seinale, eta froga ditugu, alkate aukeratu zebenian esan zitsuan hitzak, berba oso esanguratsuak eta sakonak. Habiendo resultado inútiles las protestas con las que quise eludir el cargo, para el que me indicaron mis compañeros de representación y que hoy me impone el ayuntamiento, no puedo menos que hacer que observar lo arduo de la tarea que se me obliga, en relación a lo limitado de mis recursos personales, y temo que toda mi buena voluntad, con ser mucha, no sea bastante para llenar debidamente mi papel. Sírvase esto de justificación a la hora de las responsabilidades, pues aunque yo no las eluda, bien podría ocurrir que la tarea a cumplir frente a la administración municipal resultara una carga demasiado grande para mí, y en este caso quiero recabar el derecho a que se me juzgue, no por lo que pudiera dejar de hacer, más allá de mis fuerzas, sino por lo que haya realizado, procediendo con entusiasmo grande y recto propósito, pero con disposiciones personales que no me inspiran demasiada confianza. Edo beste azken bat. Nosotros traemos por delante un programa, a virtud del cual el cuerpo electoral nos ha concedido la representación y a él tenemos que atenernos. En todos los momentos nuestra labor en el ayuntamiento ha sido siempre, sin más pasión que esta que siempre nos anima, la de hacer cosas. Porque creemos que la suprema virtud de la vida es hacer. Y ante esta pasión no hemos tenido pruritos partidistas y no hemos ahorrado esfuerzo en toda clase de colaboraciones honradas. Baina alkate txikixa oroitzia ezinbestian Eibarren aldarrikatutako errepublikia oroitzia be bada. Untzaga plaza bete-beteta zegoen, eta eibartarrak pozarren. Horixe zan orduko irudixa. Dan hori argazkixen bidez begixetan iltzatuta geratu jakuna. Herrixan, aurretik zetorren aldaketia eitzeko aukera sortu zalako zegoazen pozik, oso gogotsu. Diktaduriari amaiera emon eta herrixan aldaketa soziala egiteko aukera eman zeban errepublikiak. Herritarrak erdigunian jartzeko aukeria. Eskumaren atzamarretatik askatzeko momentua heldu zan, baina poza eta esperantza baino zeo zer gehiago ekarri zeban. Herritarren eskubide sozialak gauzatzeko aukeria. Bigarren Errepublikiak gitxi iraun bazeban be, gizarte eraldaketarako giltzarrixak izan ziran erabaki politikoak be hartu zituzten. Aldaketa sakona botere banaketian, lan legiak aldatu zituzten, langileak babesteko eta eskubideak bermatzeko, askatasun zibilak ekarri zituzten, aldaketa politikoak edota hezkuntza eskubidea be bai. 1931ko konstituzioak holan esaten zeban. Espainia era guztizetako behar ginen errepublika demokratikoa da. Askatasunian eta justizian oinarrituta. Bere organu guztixen boteriak herrixarenak dira. Gaur egun, gure 2020 hontan, aintzat hartzeko moduko eskubideak eta baloriak dira garaiko errepublikakoak. Nere interbentzioa amaitzeko, garai hartako une latzak ondo laburbiltzen dituan olerki bat irakurriko dut. Miguel Hernández poetak idatzi zeban, 1937an, Espainiako Gerra Zibilak bete-betian jotzen zebanian. Vientos del pueblo me llevan, vientos del pueblo me arrastran, me esparcen el corazón y me aventan la garganta. Los bueyes doblan la frente, imponentemente mansa. Delante de los castigos, los leones la levantan y al mismo tiempo castigan con su clamorosa zarpa. No soy de un pueblo de bueyes, que soy de un pueblo que embargan, yacimientos de leones, desfiladeros de águilas y cordilleras de toros, con el orgullo en el asta. Nunca medraron los bueyes en los páramos de España. ¿Quién habló de echar un yugo sobre el cuello de esta raza? ¿Quién ha puesto al huracán jamás ni yugos ni trabas, ni quién al rayo detuvo prisionero en una jaula? Asturianos de braveza, vascos de piedra blindada, valencianos de alegría y castellanos de alma, labrados como la tierra y airosos como las alas, andaluces de relámpago, nacidos entre guitarras y forjados en los yunques torrenciales de las lágrimas, extremeños de centeno, gallegos de lluvia y calma, catalanes de firmeza, aragoneses de casta, murcianos de dinamita, frutalmente propagada, leoneses, navarros, dueños del hambre, el sudor y el hacha, reyes de la minería, señores de la labranza, hombres que entre las raíces, como raíces gallarda, vais de la vida a la muerte, vais de la nada a la nada. Yugos os quieren poner, Gentes de la hierba mala, yugos que habéis de dejar, rotos sobre sus espaldas. Crepúsculo de los bueyes, está despuntando el alba. Los bueyes mueren vestidos de humildad y olor a cuadra. Las águilas, los leones y los toros de arrogancia. Y detrás de ellos, el cielo, ni se enturbia ni se acaba. La agonía de los bueyes tiene pequeña la cara, la de animal varón, toda la creación agranda. Si me muero, que me muera, con la cabeza muy alta. Muerto y 20 veces muerto, la boca contra la grama. Tendré apretados los dientes y decidida la barba. Cantando espero la muerte, que hay ruiseñores que cantan, encima de los fusiles y en medio de las batallas. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Gorka. Josu? Alkate jauna, udalbatzako zinegotzixak, alkate ohiak, gizarte eragiletako ordezkarixak, Telleria Estala familixako senidiak, agur bero bat danori. Eta ahaztu baino lehen protokolua saltauta eskerrik asko Elgoibarra batzordeko idazkariari. Askotan izkutuan, baina berari esker holako ekitaldiak egiten doguzelako. En primer lugar, un saludo cariñosua Eibarko herri entusiastiari. Apalik, gaur 144 urte jaixo zan Alejandro Telleria Estala, alkate txikixa. Grabadoria gogoz kontra egin zeben alkate. Halaxe dau jasota 1920ko aktetan. Zelan ez dugun gidoia pasau, nik EH Bilduko ordezkarixak ekarri dauen fragmento txiki bat bai ekarrikot laburtuta. Habiendo resultado inútiles las protestas con que quise eludir el cargo para el que me indicaron mis compañeros de representación y que hoy me impone el ayuntamiento, continúa, podría ocurrir que la tarea a cumplir frente a la administración municipal resultara una carga demasiado grande para mí. Akta horretatikan lurruntzen da apaltasun keinu bat. Eta ez hori bakarrik baitxa, sentido demokratiko sakon bat be bai. Sentado esto, comprometo mi palabra de que he de ser fiel ejecutor de los acuerdos municipales y del interés público. Agindu ba, ondo betetzia. No se concibe que pueda haber vida local sin el postulado de aquella soberanía. La incongruencia que supone el que a la ley haya reunido la presidencia o cabeza de las corporaciones populares con el cargo de delegado político de los gobiernos centrales necesariamente tenía que dar lugar a infinidad de conflictos. Zutunik. Goitzik eitzen dian inposaketen aurka azaldu zan Alejandro udal autonomizia defendatuz. Apalik, zutunik, agindua ondo betetzia zin dagit, Agirre lehendakarixan zin eitzeko formulatik hartutako berbak dira. Alejandro Telleriak parte hartu zeban Euskadiko alkatiekin lehendakarixaren izendapenian. Eta garai hartako influentzia erlijiosoak alde batera lagata, lehendakarixaren zin eitzeko formulatik hartutako berbek ondo laburtzen dabe Alejandro Telleriari buruz jasota dakaguna. Apalik, baina zutik, agindua ondo betetzia. Gogoz kontra hartu zeban alkatetza, eta gogoz kontra kendu zetzen be bai. Eta momentu hartan aho batez erabaki zeben udaleko zinegotzixek udalak bere defentsa itxia. Eta asabearen gomutaz, harro ekartzen dugu gogora guk duela mende bat zinegotzi jeltzaliak erabaki horren aurrian hartutako jarreria. El señor Aldazábal protestó también contra la suspensión del alcalde, correspondiendo a la actitud que han adoptado en otros casos en que han sido perseguidos también los suyos. Ez ziran garai errezak politika itxeko, ondorioak benetan gogorrak ziran. Alejandro alkatetzatik bota eben eta bere aurreko lanari eutsi zetzan, berriro grabadore lanari, eredu bat. Ez da iguala politikatik edo politikarako bizitzia, eta Alejandro politikarako bizi izan zala esan genke. Alejandro Telleria alkate txikixa, baina eredu handixa. 1931an atzera be aukeratu eben alkate. Republikia proklamau zan. Ta askorendako ez ezaguna dan, pasarte txiki bat dago hor. Joaquin Elorza izan zan, zinegotzi jeltzalia, eta ikurriña eskuan gerturatu zan udaletxerantz, eta etxera bueltan baten batek esan zetzan, ikurriñ horreaz etxera. Anekdotia ekarri nahi dut, hain zuzen be, Alejandro Telleriaren figuria goraipatzeko. Alkate txikixa albuan Miguel de Unamunok Eibarren botatako berbak dira honexek. ¿Qué quiere decir república? Quiere decir cosa de todos. Uste dut berba horretxekin identifikatzen zala Alejandro Telleria. Eta pentsamendu horretan eredu bat izan zan, baitxa be, beste batzuendako. Alkate txikixa, Alejandro Telleria, bera izan zan, pertsona bozkatuena 1931ko udal hauteskunde haietan, 357 botokin. Gogora ekarri nahi ditut, berakin batera, Alejandroekin batera, udalbatza haura osatu zeben zinegotzixak. Felix, Juan, Florentino, Cándido, José, Marcelino, Domingo, Gregorio, Florentino, Eulogio, Mateo eta Joaquin, jeltzale, republikano eta sozialistak. 19 gizon ausart, 19 gizon. Batzuk banderak altxatzen zituen, baina gitxitan aipatzen da zeinek josten zituen bandera horrek. Gogora ekarri nahi ditut horregaitxikan boto bariko herritarrak. Bozkatzeko eta hautetsi izateko eskubiderik izan ez zeben ehundaka eta ehundaka emakume. Itzalpian utzitako gure herriko pertsonak askotan. Horietako batzuk bidegile izan dira eta zorretan dakagu eurekin be bai merezi daben aitortza. Adierazpenian jaso dugun moduan, gure historia itsutzen duen ahanzturaren leizean sekula berriro erori ez daitezen. Horregaitxik, gaurko ekitaldi izan berretsi eitzen dugu Alejandro Telleriaren bidia jarraitzuz, gure apostua, demokrazia, elkarbizitza, udal autonomia eta konpromisoa. Eskerrik asko Alejandro Telleria, alkate txikixa, eredu handixa. Eskerrik asko, Josu. Jon Iraola. Bai. Bueno, kaixo guztioi, arratsalde on eta eskerrik asko etortzeagatik, ongi etorri. Reconozco que preparar la intervención para este pleno tan especial me ha resultado tremendamente difícil, pues rara vez se encuentra uno en la tesitura de querer destacar o de querer poner en valor tanto en tan poco tiempo, especialmente cuando, como es este caso, hay tanto y tan bueno entre lo que hay que elegir. Eta hori diot, alkate txikixa bezala ezagutu arren, garai hartan gure hiriko alkate izan zena Alejandro Telleria txikixa izenekoaren guztiz kontrakoa izan zelako. Un término que en todo caso podríamos referir única y exclusivamente a su estatura, porque por lo demás, en cualquier otro aspecto de su persona y trabajo nos encontramos con un grande, con una figura política excepcional. Un ejemplo de grandeza convertido en referente político para los eibarreses y las eibarresas de la época, querido y respetado por sus vecinos y vecinas y aupado a la alcaldía de la entonces Villa de Eibar para bregar con el día a día municipal en un momento histórico apasionante a la vez que convulso. Un hombre que dedicó su vida a la política y que, sin duda alguna, para muchos y muchas de quienes estamos hoy aquí, sigue siendo un referente, un ejemplo de lucha, un ejemplo de principios, de valores y, sobre todo, de respeto. Podría destacar de Alejandro Tellería los principios y valores socialistas de los que hizo gala durante toda su vida y por los que trabajó sin descanso para llevarlos a su máxima expresión. Convicciones socialistas que en más de una ocasión a lo largo de su vida pondrían en riesgo no solamente su libertad, sino su propia integridad, ya lo hemos escuchado en las intervenciones anteriores. Principios y valores que constituyen una clara evidencia de su compromiso con la defensa y con la protección de una desfavorecida clase trabajadora en aquellos años. Una, como digo, clara evidencia de lo que él entendía como justicia social y que tanto defendió como alcalde de nuestra ciudad y también como miembro del sindicato UGT del que formó parte. Azpimarratu nahi dut baita ere Alejandroaren ausardia, gizon ausarta izan zen gauza guztien gainetik. Bere garaian sozialismoa defendatzea eta zegokion balioa ematea ez zen bat ere erraza. Berez, sozialista izatea ez da inoiz erraza izan. Esos principios, los socialistas tan necesarios entonces y tan necesarios ahora, que tengo el orgullo de compartir, pues Tellería fue compañero, compañero socialista, compañero de la agrupación socialista de Eibar. Podría destacar igualmente de Alejandro Tellería su carácter marcadamente republicano, que le haría precisamente acabar con sus huesos en prisión. Unos valores republicanos no solo propios, no solo personales, sino también compartidos por una amplia generalidad de la ciudadanía eibarresa del momento y que propiciaron que Eibar entrara en los libros de historia. Tellería presidió la corporación que en las primeras horas de la mañana del 14 de abril de 1931 proclamó la Segunda República Española, siendo la primera ciudad en hacerlo junto a Jaca después y Sahagún en León más tarde, y por lo que fueron declaradas ciudades ejemplares por el gobierno provisional de la República. Ciudades todas ellas que gozan hoy en día de una gran tradición socialista. Sin embargo, dejando de lado todo lo anterior, quisiera terminar subrayando el rasgo o la característica que más me ha llamado la atención de este insigne alcalde eibarrés, y es que a pesar de sus méritos, a pesar de sus logros, Alejandro Tellería fue sobre todo una persona humilde, y es precisamente poniendo en valor esta humildad con lo que me gustaría terminar. Qué mejor manera de hacerlo, además, que con las palabras del propio Tellería, que evidencian justamente lo que acabo de decir. Consta en los archivos municipales un discurso con el que Tellería se despidió del consistorio eibarrés en 1921 tras ser suspendido de su cargo de alcalde. Dijo Tellería en su momento: Los votos del pueblo me concedieron la representación en este ayuntamiento y el favor de la corporación me trajo a su presidencia. Sobrados honores, desde luego, para mi modestísima persona, sin más méritos que el de ser un honrado trabajador apasionado por sentimientos de justicia. Una justicia, esa que tanto le inspiró, esa por la que tan duro trabajó durante tantos años y que, paradojas de la vida, ya en época del franquismo terminaría ajusticiándolo en el peor sentido de la palabra, hasta morir en prisión, al igual que sucedería con otras miles y miles de personas durante varias décadas. Horregatik, guztiagatik, merezi du Alejandro Telleriak omenaldi hau. Eskerrik asko. Porque fueron, somos. Hoy homenajeamos en este acto institucional a Alejandro Tellería Estala, alcalde Txikixa. Hoy, el Ayuntamiento de Eibar intenta resarcir modestamente el olvido que la historia ha reservado a personas de la talla humana, política e institucional de Alejandro Tellería Estala. Pero hoy también homenajeamos a una sociedad, a la sociedad eibarresa que supo trabajar, sufrir, dejar muchos conciudadanos y conciudadanas en el camino, pero que desde el compromiso ideológico y social, desde la firmeza, desde la solidaridad y la generosidad, siempre ha sabido sobreponerse a los obstáculos que la historia ha puesto en el camino y que nos permite mirar atrás con orgullo y agradecimiento. Hoy homenajeamos a la ciudad de Eibar, que ha sabido formar parte de la historia, que ha conseguido ser conocida y reconocida más allá de nuestras fronteras, que dejó de ser villa para recibir el título de muy ejemplar ciudad. Hoy homenajeamos a una institución, al ayuntamiento, a la suma de trabajadores y trabajadoras públicos, a los concejales y concejalas, alcaldes y alcaldesas que siempre han sabido entender el interés general de la ciudad sobre los suyos propios, sobre nuestros propios intereses particulares o partidistas, donde trabajar por y para la ciudad, por y para la ciudadanía, ha sido lo más importante, lo único importante del quehacer diario de la institución. Hoy homenajeamos a Alejandro Tellería, el hombre, reflejo de la sociedad eibarresa, representante de nuestra ciudad, ejemplo de servidor público en el ayuntamiento. Hace unos días un periodista, en el contexto de este homenaje, me preguntaba si, teniendo en cuenta la pandemia que estamos viviendo en este momento, la crisis económica en la que estamos inmersos, podrían ser equiparables aquellos tiempos con estos, aquella sociedad con la actual, aquel ayuntamiento con el de hoy en día, aquel alcalde conmigo. Mi respuesta fue claramente que no. Creo que desde la más absoluta humildad de mi opinión, no podemos ni debemos hacer ese ejercicio de comparación. Una de las grandes virtudes de la memoria histórica, el mayor objetivo que se puede buscar comprometiéndonos con la memoria, es conocer la verdad y hacer justicia. Este acto de hoy nos ha permitido a muchos de nosotros y nosotras conocer la verdad de aquellos tiempos convulsos y, a través de esa verdad, hacer justicia con Alejandro Tellería, para, de ese modo, hacer justicia a toda una generación. Como ya han resaltado las personas que me han precedido en su intervención, o lo hará el documental que luego veremos, las características de su personalidad, los matices de su carácter, de su forma de ser y de entender los tiempos que le tocaron vivir, hacen de Alejandro Tellería un hombre único, un hombre especial. Consciente de sus limitaciones, que no eran tales, fiel a sus ideales, estricto en sus principios, tres eran sus compromisos irrenunciables. El primero, sucumbir a la presión de sus compañeros y en dos ocasiones aceptar el nombramiento de alcalde. El segundo, someter su gestión en todo momento a ser juzgada. Y el tercero, trabajar siempre por el interés general. Efectivamente, Alejandro Tellería en dos ocasiones fue elegido alcalde. En 1920 fue su primer mandato. Fue breve, ya que en 1921 fue detenido y despojado de su autoridad de alcalde por avalar con su sello una publicación de las Juventudes Socialistas de la época, encausamiento del que fue absuelto. Años después, tras las elecciones del 12 de abril de 1931 y la aplastante victoria en Eibar de socialistas y republicanos, 18 de 19 concejales, volvieron a presionar a Alejandro para que aceptara ser el alcalde de la entonces Villa de Eibar. Siempre dudando de su capacidad para el cargo, dudas infundadas, pues los hechos demuestran lo contrario, incluso en su toma de posesión del cargo se quiso reservar expresamente el derecho de que se me juzgue por el trabajo realizado. Nunca entendió como una obligación que se le pudiera fiscalizar, cuestionar o dudar de sus actos. Era un derecho que a él le asistía que fuera así y su firme voluntad era ejercerlo. Su tercer compromiso irrenunciable, como decía antes, fue trabajar por el interés general por encima de cualquier interés individual, partidista o sectario. Graves fueron los momentos de crisis económica vividos en la época de sus mandatos. La principal, la provocada en septiembre de 1920 por el Real Decreto del 15 de septiembre relativo a la intervención de fabricación y venta de armas, que fue un duro golpe para la industria armera vasca y, en consecuencia, de la eibarresa y de todos sus gremios vinculados. Crisis que durante su segundo mandato seguía siendo un grave problema para la sociedad eibarresa y a la que se enfrentó con medidas que hoy en día seguirían siendo ejemplos de visión social de los problemas y de acciones de protección de las personas más débiles. Desde las cocinas populares en las que se daba comida a todas las familias eibarresas necesitadas, conocidas como el rancho, hasta la redacción de un plan especial de obras para crear viviendas e infraestructuras que no solo daba trabajo a personas desempleadas, sino que dotaba a la ciudad de construcciones y servicios que lo mejoraban. Pero la crisis no era solo económica, también era tiempos de crisis política. Tras la victoria del 31, que trajo consigo la Segunda República, y el nombramiento de Eibar como muy ejemplar ciudad, la derrota de la izquierda en 1933 derivó en una enorme conflictividad que provocó que en dos ocasiones Alejandro Tellería fuera detenido, siendo la última de ellas cuando ya intentaba huir a Francia en 1938. En esta última ocasión fue trasladado a la prisión de Valdeoceda, en Burgos, donde tras unos meses encarcelado, maltratado, humillado, castigado y vulnerados todos los derechos humanos que le asistían, fue trasladado al hospital y murió. Quizás hoy hayamos repetido algunos capítulos de su biografía. Bienvenido sea, porque de ellos debemos sacar lecciones que nos ayuden en nuestra tarea diaria. Apelo a las personas que nos dedicamos a la política municipal para que seamos capaces de absorber las enseñanzas que hoy hemos tenido. Apelo a la humildad de Alejandro Tellería en el desempeño de su cargo de alcalde. Reivindico para nosotros y nosotras la necesidad de anteponer la ciudad y la ciudadanía a nuestras luchas partidistas y egoísmos personales. Me comprometo, como se comprometió él, a ejercer el derecho a que mis acciones sean juzgadas. Quizás sea utópico pensar que todo esto sea posible. Me conformo con que esta mirada atrás nos sirva para reflexionar y quizás aprender, pero sobre todo no olvidar, como dice nuestra declaración institucional. Quisiera terminar como he empezado, que creo que lo resume todo, porque fueron, somos. Eskerrik asko, Alejandro Tellería Escala. Estala. Bueno, eta orain, bozketari ekingo diogu. Aldeko botoak. Ahoz batez, omenaldi Alejandro Tellería Estala jaunari adierazpen instituzionala onartu da. Eskerrik asko. Eta hone ostean, ezohiko osoko bilkura amaitutzat ematen dut. Orain, Alejandro Telleria buruzko dokumentala ikusi ahalko dugu, 13 minutu gutxi gora behera, inguruko. iraupen izango du. Eta guk, Alejandro Telleria Estala, Ali Txikixa, Pagaegi izeneko etxean jaio zen 1876an. Gurasoek, Manuel eta Rosak, 5 seme-alaba izan zituzten, Alejandro zen nagusiena. Alejandro jaio zan urtean Hirugarren Karlistada bukatu zan, eta Eibar 4150 biztanle inguruko herri bat zan. Alejandroko 21 urte zitzunean, 1897an, Mexikoko Quintana y Hermanos etxeari eskopetak eta esmitzak itzen zizkieten eibartar langileak, greban ipini ziran, eta izan zan Eibarko lehenengo greba deialdia. Eta historialariek diote hau garrantzitsua izan zala Eibarren sozialismoa sustraitzeko. Eta nola ez, Alejandrorengan be bai eragina eduki zeban. Tio Ali, Tio Ali, Ali txikixa esatetzen. Alkate txikixa be bai beste batzuek, baina Ali txikixa. Txikixa, txikixa potolua eta bigotiakin, txato txatua. Bai, txatua zan. Beti ondo jantzi zan, beti txapelakein, beti ondo jantzi zan. Bai. Hementxe ibiltze zan horre pasiuan, da, ni eskolatik ere urten da, joan da, tio esate gentzan, ez dakizu, pausua alamentik, tio, eta, da, emote herriala emote eban. Da, bakizu zer zan herriala orduan, pagia hartzera, eta. 1920ko apirilaren 1ean alkate izendatu zuten. Egin zuen agurrean argi geratzen da berak ez zuela kargu hori nahi, ez zuela bere burua ikusten alkate izateko. Hala ere, aldarrikatu zuen justizia izango zela bere balorerik garrantzitsuena eta bere esku zegoen guztia egingo zuela herriaren alde. Telleriaren lehenengo agintaldiak urtebete eta erdi eskas iraun arren, egoera politiko, ekonomiko eta sozial larriak bizi izan zituen. Rifeko gerrak iskanbilak sortu zituen eta Eibarren ere, beste leku batzuetan bezala, manifestazio ugari egin ziren Marokoko gerraren kontra. Telleria alkate bihurtu eta gutxira, Eibarren 6 hilabete iraun zeban metaleko langileen greba egon zan, eta produkzioa zegoan geratuta. Patronala eta langileak ez zian heltzen adostasun batetara, eta horren aurrian udala alkatea buru zela beraiekin biltzen hasi zan konponbideak bilatzeko. Eta bestalde be bai, urte horretan, udalak arma probaderua handitzeko terrenoa dohainik ematea erabaki zeban. Baina 1921ko azaroan, Alejandro Telleria kendu egin zuten alkate kargutik, sedizioa egin zuela leporatuta. Atiende Obrero izeneko esku-orriak ejertzitoaren kontrako manifestu bat zeukan eta alkatetzako zigilua zuenez, alkatea auzipetu zuten eta berarekin batera beste 8 eibartar ere prozesatu zituzten. Denak gazte sozialista taldekuak, Pañon, Brotons, Rocandio eta Eusebio Gorrotxategi besteak beste. Azkenean, 1922ko abenduan egindako gerra kontseiluan denak absolbitu zituzten. Alejandro Eibarrera bueltatu zen, grabadorea zen ofizioz. Bere izena 1913ko matrikula industrialetan eta haren ondorengoetan agertzen da. Mugimendu sozialistako kide garrantzitsua zenez, ez zuen baztertu ekimen politikoa. Faustina Agirrerekin ezkonduta, Dos de Mayo kaleko 3. zenbakiko 4. pisuan bizi ziren. 1931ko apirilaren 12an, Primo de Riveraren diktaduraren osteko lehenengo hauteskundeak egin ziren. Sozialistak eta errepublikanoek bat egin eta Alejandro Telleria izendatu zuten alkate. Bere bigarren agintaldia izango zen. Ayuntamientua formau zenean, ba, maioria zuen ayuntamientua 31 urteanean sozialistak, eura sozialistak, ezken juketzen republikanueri, ba, maiorixi izan arren alkatetzia, baina ez esan ikuen republikanoek zeuek eta oso bai maiorixi eta zeuetariko bat izan bia zarie alkate eta Alejandro Telleria alkate txikixa izan zen, nik joan ezautu fotorroixetatik bakarrik, gizon txiki bat. Alkate txikixa. Alkate txikixa hitz egiten. Toribio Etxebarriak dio, herrian giro ederra zegoela errepublikaren haize berriak sartu zirelako. Handik egun bira, goizeko 6:30etan errepublika aldarrikatu zen, eta ordurarteko alkateak, Timoteo Zubiatek, alkatetzaren makila Alejandro Telleriaren eskuetan laga zuen. Eibarren populako eta republikia, kalera. Manifestazio galanta egin duan, gero afari batzuk egon ziran, da gau guztia dantzan pasako ginduan, da egun alegre bat esan da, egun eder bat. Udabarriko egun bat, kristua ederra. Geure bihotzean zegoen orduan, kanpoko Bai. Ba, halantxe pasa zan hori egun hori. Bildur baten, gero poz baten. Bigarren Errepublikak aldaketa asko ekarri zituen arren, armagintza krisian jarraitzen zeban aurreko etapetatik. Eta Eibarren langabezia geroz da altuagoa zan. Eta horren aurrian, Alejandro Telleriaren udal gobernuak erabaki zeban plan berezi bat sortzia herriko etxebizitzak eta azpiegiturak hobetzeko eta bide batez lanpostuak sortzeko. Eta pare bat urtetan obra mordo bat egin ziran Eibarren. Baserri auzoetako eskolak, Santa Kurutz, Arrate, etxebizitzak Pagei eta Odonel kaleetan. Erreka tapatu, Arratetik ura ekarri, Elgetako bidea amaitu, herriko plazan kiosko berria egin, Mataderoa, merkatu plaza, hilerria eta ospitala berriztu. 1933an hauteskunde orokorrak izan ziren. Egoera politikoa nahasia zen eta 1934ko urriko iraultza iritsi zen. Eibarren liskar handiak egon ziren. Esku utzian, pistola txiki batzuek repartitu zian moduan Eibarren, armerixe guztiak eta zera, banko de proba zatatan guztu zian, baina pistola batzuk bala rekarga hauek. Hiru lau, fusil, Mikeletienak. Hasieran, Alejandro Telleriak beste batzuekin batera mendira egin zuen ihes, Frantziarako asmotan. Baina lehenengo Irunen geratu zen, Simon anaia txikiena bertan bizi zelako familiarekin. Nere tio lehenengo egon zan nere etxean Irunen. Zeren, etorri ziran, 5 ero 6 etorri ziran, gu bizi ginen hirugarrengo pisuan. Da, entresuelora etorri, are hango gizonak pasau behar zitsuan, menditxik. Da hor, halaxe etorri ziran da nere aitxa enterau zan, da joan zan ikustera. Da, baina, gau, mendixetatik, Nafarroatik pasau behar ziran, da gure teok asmi haukan, da ezin pasau. Da orduan, ba, etorri egin zan, da are gizonak ez etzan gure aitxari nik ezin neik eduki. Ze etxik ez harrapatzen banabe, ba, nik kulpia daukat. Eta, ba, gure etxera etorri zan, gure etxean egon zan. Da, gero, ba, orduan, gabian pasau behar zan, barkotik, Fuenterrabixatik, Endaiara. Da, txibatazu egon zan Eibartik eta harrapau eben geure etxean. Espetxean 15 bat hilabete inguru igaro ondoren, 1936ko otsaileko amnistiarekin libre utzi zituzten eta Eibarrera itzuli ziren. Alejandro Telleria alkate zereginetara bueltatu zen. Hilabete gutxira, gerra hasita zegoela, 1936ko urriaren 7an, Bilbon Jose Antonio Agirre lehendakari hautatzeko izan zen batzar hartako delegatuetako bat izan zen Alejandro Telleria, Debako alkatearekin eta Gipuzkoako gobernadore zibilarekin batera. Gerra hasieran, Alejandro Telleriak Eibarren jarraitu zuen. 1936ko azaroan, esate baterako, Eusko Jaurlaritzari udaletxeko langileei soldatak ordaintzeko dirua eskatu zion. Eibarrek gerrako gunean egoteagatik zituen gastuak larregi zirela eta. Azkenian, 1937ko udaberrian, Alejandrok Santanderrera ihes egin zeban, eta bertan hilabete batzuk ezkutuan bizi ostian, anaia Simon jun jakon bila, eta biak Sestaora joan ziran arreba Reginan etxera. Regina, bere arrebia, bizi zen Sestaon. Da haraxe joan zan nere aitxa. Da enterau zan, hor, Santanderren neuala, tio. Bai, da orduan, ba, harrapauko benero oletxa joan zan da ekarri eban etxera. Bueno, tianian egon ziran bisak. Da gero ziran pasatzeko, Frantziara pasatzeko autobus baten hori. Da, apuntau ziran, da han egoazen itxuria, ba, markesak eta hori titulozkoak eta, horre zelan monjak asko. Da nera etxak esatzela. Da, horrekin, seguru gare eta bai, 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 segurua dira. Eta Donostiara jau ziran, da harrapatu zituen. Da gero eroan zituen, ba, Burgosera. Preso hartu eta bi anaiak Burgoseko penalera eraman zituzten, 1938ko urriaren 31an. Hilabete batzuk kartzela hartan igaro ondoren, 1939ko urtarrilaren 31an Valdenocedako kartzelara eraman zituzten. Simon berehala utzi zuten libre. Valdenocedako kartzela ehun fabrika bat izandako kontzentrazio esparru bat zen. Ehundaka pertsonak galdu zuten bizia han. Janari ezaz eta hotzaz aparte, zigorrak ere latzak ziren. Simon anaiak Alejandro ospitalera eramateko eskatu zuen, larri ikusi baitzuen gaixorik. 1939ko abuztuaren 28an, Burgoseko ospital nagusira eraman zuten eta bertan, 2 hilabete egon ondoren, urriaren 24an hil zen. Lohibetako batek, osaba ikustera joan zenean, mojen erantzun hau jaso zuen. Ha muerto como un perro. Le hemos enterrado como un perro. Ya sabes mi paradero, tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Aunque me tiren el puente y también la pasarela, aunque me tiren el puente y también la pasarela, me verás cruzar el puente en un barquito de vela. Me verás cruzar el puente en un barquito de vela. Gotxa baina, bizitza hola da. Orain, Eibarko Bolunbururen gerraldeko koplak, ez dakit kantatzeko prest zaozien ala ez? Bai? Eta ezagutzen dituzue? Nik uste balore handi bat daukatela, badabela balore handi bat, ez zen eta oso autokritikoa dira, ez? Osea, ez da, ez ginen balentiak, ez ginen zen, gerra biktima ginen eta holakoak ginen. Eta orduan, animatzen bazarie, ba, errepublika oroituz da, alkate txikixen oroimenez, ba, kantatuko dugu, bai? Animatzen zarie? Venga. Oraintxe kontatuko dizuet geure gerrako historia. Egin genduan bizimodu bat guztiz ikaragarria. Gora bat pasatu dugu hegazkinen ihesia. Ura beharrik ez dugu izan geure denbora guztia. Ja. Gure gaitxikan ez dabe esango balientiak garanik. Zaratatxo bat entzun orduko hasitzen ginen ihesi. Azkarragorik oraindik ez da ikusi, Kutxaneko Periko berriz danon artean nagusi. Eibar aldetik urten genduan, Antxitxiketan Deustura. Deustutik berriz ez dut alarri, joan ginen Cabezonera. Cabezonetik Borinesera, Borinestik Arabara. Arabatik berriz Kaldasera, eta sartu gintuzten barrura. Izugarrizko bizimodua jarri digute oraintxe. Ondo neurtuta daukagu ura, ogirik ez sobrante. Eskabetxeko sardina latak, txorizo eta txokolate, berriro ere kalabazia, haziko jagu bastante. Mesedez, bai. Mesedez, eserita jarraituko dugu pixkatxo bat, eta filaka hasiko gara irtetzen ate hontatik, bale? Mila esker. Esperamos un poquito sentados, salimos ahora por la puerta de la derecha. Si alguien tiene que usar el ascensor, puede salir por aquí, ¿vale? Y utilizar el ascensor sin problema. Gracias.